Selfimetroa autoebaluazio eta hobekuntza jarraia egiteko tresna bada, non diagrama, irudi grafiko bat ematen du ondorio bezala, eta hori erabakiak hartzeko errestasuna ematen digun tresna bada. Oraintxe bertan ikasiko dugu nola egiten den. Selfimetroa egiteko egin behar dugun lehenengo gauza gipuzkoasolidarioa.info plataforma solidarioan sartu behar gara. Eta hemen sartu atal honetan klikatu. Klikatzen dugu eta lehenik izena emanez badugu, logoeatu behar geha, izena eman behar dugu aldez aurretik, hemen erregistratu egingo ginake. Erregistratzen dugu, formulario betetzen dugu eta emaila bat bidaltzen dugu esanez selfimetroa egin nahi dugula. Ja lehen erregistratu balin bagara, gure korreoa erabiltzen da erabiltzaile bezala eta pasahitza jarritakoa jartzen dugu eta sartu ematen digu. Eta ja barruan gaude. Eta barruan hemen badago kidegunea. Eta kidegunea honetan da hemen aurkituko dugu selfimetroa. Selfimetroa egiteko aldez aurretik hemen badaukagu gure formulario zerrenda, bai? Eta hemen nik ariketak egiteko, erakusteko egindako lehenengo saiakera da bat daukat. Eta selfimetroak nola egite diran ikasteko, lehenengo ikusiko dugu nola dan selfimetro bat. Eta horregatik sartuko naiz hemen, eta selfimetroaren irudia ikusiko dugu, bai? Selfimetro honetan, hemen ikusten ditugu alde batetik ardatzak, hauek lirateke ardatzak, hemen agertzen diren adar hauek, kamarauna honetan agertzen diren adar hauek ardatza dira, eta ardatza horiek erantzuten dute elkartearekiko, elkarte horretan zer da garrantzitsua erantzuten duten galderak. Elkarte bateri galdetzen barin badiegu zer da garrantzitsua elkarte horretan, horri erantzuten dioten galderak ardatzak dira. Eta hauek lirateke egitako ariketa honetan. Ardatza horiek egin behar dira nibelatu. Orduan, guk alde batetik erabaki behar ditugu zein diran gure elkarteko ardatzak, eta gero egin beharko ditugu ardatza horiek nibelatu. Goazen ikastea orain nola egiten dira formulario selfimetro hauek. Hemen formulario zerrenda honetan, kidegunean, selfimetroa dagoen formulario zerrenda honetan, formulario berri bat, lehenengo formulario bat egingo dugu, orduan tresna sortuko dugu, eta ia tresna bukatuta daukagunean, datuak sartuko ditugu. Orduan lehenengo izango litzateke formulario berria egin, orduan berria gehitu emango diogu. Formulario honetan, izena jarriko diogu, dena delakoa, deskripzio txiki bat emango diogu, eta hemen ditugu alde batetik ardatzak hartzeko aukera, hemen agertzen zaizkigu beste elkarteak egindako proposamenak, horiek ez baldin badira gure burura egokitzen, beti izango dugu aukera ardatz berria egiteko, guk nahi dugun gure ardatza egiteko. Hartuko dugu bat ikusteko ardatza, eta ardatza hori egin behar da nibelatu. Eta nibelatu edo erantzuna jartzeko, kontuan izan behar dugu lehenengo 3 iten hauek, 0, 1 eta 2, dira egoera kaskarrak. Eta 3, 4 eta 5 dira egoera onak. Egoera 0 izango litzateke bururatu dezakegun edo pentsatu dezakegun egoerarik kaskarrena. Aurkitu ez nahi dugun egoera, hori izango litzateke 0 puntua. Bate izango litzateke 0 baino hobegoa, baina nalare guaindikan egoera kaskarra. Eta 2 guaindikan egoera kaskarra, baina 1 eta 0 baino hobegoa. 3. puntua izango litzateke egoera on bat. Eta 4. egoera on hori hobetzen duen egoera, eta 5. izango litzateke ailatu nahi dugun egoerara. Eta guk ikusi ditzakegu beste elkarteek egindako proposamenak, baina egokitzen ez baldin badira, erantzun berriak ere egin ditzakegu ardatza honekiko. Ados gaudenean gorde egiten dugu, eta horrela
fabrikatzen ditugu edo gehitzen dizkiegu nahi ditugun ardatz kopurua. Ardatza berri bat egin behar baldin badugu, dagoenaren artean ez dagoelako guri ondo egokitze zaigun bat, berria egiteko izena jartzen diogu, guk nahi duguna, guretzat importantea den hori, hizkuntzare jartzen, ez baldin badugu beste hizkuntza erabili behar puntotxo bat jartzen diogu, hemen gauza bera idazten dugu, hemen jarritako gauza bera, eta nibelak, lehen esan bezala, 0 izango litzateke bururatu zitzaizkigun edo dezakegun egoerari kaskarrena, egoera txar bat bestea baino hobegua, eta egoera paregabea izango litzateke 5. Maila horiek, lehen komentatu ditugun maila txarrak lehenengo 3, maila onak beste 3, beteko genuke guk nahi dugun bezala gure formularioa. Formularioa egiten ari garenean, ardatzak nahi dugun momentuan egiten ditugu, baina selfimetroak egokitzeko 5 ardatzekin irudi politak ateratzen dira, guk momentu honetan beteko ditugu, ditugunak, 2. gorde, horrela 5 ardatz osatu arte, eta ez profesorak, ez barneko lankidetza, gorde, 3, hurrengo ardatza, 4. Komunikazioa, gorde, eta 5. eta bukatzeko baliabideak eta instalazioak. Gorde. Eta guk 5 ardatzak ditugunean bukatu ematen diogu, hemen bukatuta, goikaldean bukatuta dagoela, eta beraka jetxi behar dugu, beraino, dena bera, eta hemen behien gorde esan behar diogu, Eta gordeta daukagunean, orduan datuak sartzeko aukera emango digu. Formularioa egina dagoenean, hurrengo pausoa izango litzateke, datuak sartu. Datuak dauden honetan sartzen gara, eta datuak sartzerakoan kontuan izan behar dugu, 0-tik 100era eman behar diogu balorea guk hemen proposatutako lerro bakoitzari, Ez da dena 100 eman behar vertikalean, ez. Da lerro bakoitza 0-tik 100 guk galdera izango litzateke, guk honentatik zenbat daukagu. Eta orduan, ematen diogu zenbaki bat. Jakinik 20 dala gutxi, 50 erdia eta 80 dala asko. Bakoitza 0-tik 100 ematen diogu, dena osatzen dugu, gorde datuak ematen diogu, eta orduan, gure selfimetroa ematen du, hemen agertzen da guk egindako selfimetroa, gure irudia. Deskargatu dezakegu, eta honek PDF dokumentu batean ateako zaigu, eta edozein lekura, edozein erara eraman dezakegu eta erabili. Selfimetroa zertarako egin, hobekuntza jarrai batean, diagramak ematen diguen dagoen egerik kaskarrenean, hobekuntza ekimen 2 proposatu hurrengo urterari begira. Azkenean, selfimetroak balio digu nun gauden eta nora jatu nahi dugun finkatzeko. Eta hori harri dugunean, hobekuntzako 2 ekimen proposatu urtean kaskarren dagoen egean, eta hori saiatu, eta hurrengo urteko argazkian, ikusi hori hobetu dan edo ez. Eta azkenean, hobetu arte, saiatu, hobekuntza lortu bitarte.